Ez gaude aldaketa baten atarian, eraldaketa sakonerako bidean lehen urratsak egin ditugu dagoeneko, ez gara zerotik abiatzen. Izan ere, Arimindarretak esaten zuenez, oraina eta etorkizuna ez dira improvisatzen, prestatu egiten dira, landu egiten dira, saiatuta eta buruz eraikitzen dira. Eta gaur, inoiz baino gehiago, arima, errotzea, etika eta proiektu partekatuak behar ditu. COP 2040 ambiziotik sortu zen. Bai, hala da, ambizioa. Konbentzituta uste dugulako, kooperatibismoa dela eta izango dela etorkizuneko ekonomia. Hasi gara, orain abiadura irabazten, joan behar dugu, eta bilatzen duguna lortu kooperatibismoa etorkizuneko ekonomia bihurtza.